ez da bintzat nobela izateko bokazioz jaioa. Antzerkirako idatzitako hitzak ditu oinarrian, alegia gainean antzerkia eraikitzeko oinarritarako idatziak, zimentua edo zutabeak. Biren artean eraikitako egitura bat da, Agurtzanen Intxaurraga eta bion artean eraikitakoa, eta bakarka idatzia bion artean. Askotan egin izan dugu ariketa hau, azkeneko urtetan beti kontatzen dugu, behin antzeslan batekin hasten garenean, berak Agurtzanek ikusi egiten duela, eta nik entzun idatzitakoa. Bera begi dela eta ni belarri, bakoitzak bina izan arren. Behin hitzak erabakitakoan hasten da bera, gainontzeko guztia gorpuzten. Eta horixe da antzerkia, gainontzeko guztia. Eta gainontzeko guzti horretan, Agurtzanek bere egiten ditu biok idatzitako hitzak, berak defendatzen ditu bere aktore, bere eszenografia, bere musikari, bere dantza, bere mundu ikuskera, bere giro, bere tempo, bere mugimendu, bere poesia visual, eta beste bere guztiekin. Hitza oso baliotsua da, baina ez da abiapuntua besterik. Eta justu berea hasten denean amaitzen da normalean nerea. Une horretan pasatzen gara bitik bana izatera. Biren batasuna orduan bihurtzen da bakarkako bide. Naiz, oraingo honetan, berea une honetan oholtza gainean ari den bitartean, nerea ere hasi den. Berriro hasi, alegia, liburua bihurtzeko esperimentu honetan.